Ezustean harrapatu du oposizioa Javier Marotok eta guztien ezetza jaso du. Ez dugu ondo ikusten politiko baten izena autobus geltokiari jartzea. EZJ ez Gasteizko sozialistak ez daude ados autobus geltokiari Adolfo Suárez izena jartzeko alkateak azaldu duen asmo irmoarekin. Una polémica absurda y sin ningún tipo de consenso político. Haratago, Bilduk iraingarria deritzo erabakiari kontuan izan da Suárezen agintepean gertatu zela Gasteizen martxoaren 3ko hilketa. 1976an 5 langile hil zituen polizia armatuak. Guztiz lekuz kanpo iritzen zego. Hain zuzen, Bilduk bat egin du Marotoren erabakiaren aurka sortu den herri ekimenarekin. Change.org webean geltokiari Adolfo Suárezez eta martxoaren 3 izena jartzeko sinadurak jasotzen hasi dira. Kontra altxaden olatua ikusita, Javier Marotok akordioa bilatuko duela dirazi du, baina argi utzi du baita ere, azken hitza berea izango dela. Eta geltokiari izena emateko eskumena alkatearena da, ez du inoren onespenik behar.